Azken astetan Eusko Jaurlaritza da Lomceren baitako azterketa diagnostiko frogak egiten EAEko 30 ikastetxetan. Abisua eman ziguten 30 ikastetxe horietako bat Orioko herri ikastola izango zala, eta orduan gurasoak mobilizatu geha ez gaudurako dauz azterketa horiek egitarekin. Orduan erabaki genuen gure seme-alabak ez genitula ikastolara ekarriko azterketa egunetan, bereziala gaur eta bihar. Eta horretaz gain, iruditzen zaigunez lege honek ez diola bakarrik LH3ko iragiten, baizik eta hezkuntza komunitate guztia iragite jola, erabaki genuen bilkura elkarteratze bat egitea, eta bide batez herriko beste hezkuntza eragileekin eta bestelako eragileekin babesa eta atxikimendua jasotzea. 2015ko ekainaren 3. Badirudi, egun hauetan, Eusko Jaurlaritzak... Guk erabaki hartuta geneukan umeak ez genitula ikastetxera bidaliko, eta gaur goizean azterketen aplikatzailea ez da ikastolara etorri. Orduan pentsatzen suposatzen dugu bertan bera gelditu diela froga hori. Oso pozik gaude, batez gurasoek hartu duten jarreragatik, eduki duen batasunagatik, eta baita oso pozik gaude eragileen aldetik atxikimendu handia jaso dugu eta hori benetan eskertzekoa da.